Arratsalde on denoi. Bai, entzuten zait, bai. Bueno, gaur gera berriro hemen, zaintzan buruz, hizketa hauek, ziklo hauen barruan, beste proiekzio batekin eta beste ikuspegi batekin. Eta kasu honetan, Miren Vives izango da gaur arratsaldean ekarriko diguna bere proposamenak. Miren arkitektoa da, eta bere laguna Patxi Galarragarekin proiekta montatu zuten bere garaian eta egiten dute lana hiri eta auzo osasungarrirako eta bidezkoakoak sustatzen dituzute, ezta? Pertsonaren eguneroko bizitza eta ongizatea fisikoa, mentala eta sozialaren ingurune urbanizatuen eta duen eraiki. Eraiki duten eragina oinarri hartzen dezute diagnostikoa eta proiektuz bitartez. Horretaz, generoen enfokearekin, eta bar, gaur hitz egingo duzu eta esplikatuko dituzu zuen lanak. Hori da. Eskerrik asko, Miren. Eta saiatuko gara. Aurrea. Bueno, ba, lehenengo, ba, mila esker gonbidapenagatik. Normalian ni hor behian egoten naiz, hemen goian egotea ez da hain erresa, baina bueno, saiatuko naiz zentzuzko zerbait esaten. Ana Belenek esan duen bezala, gu lantaldean bi gea, Patxi eta ni, eta formakuntza saioak eta ematen ditugunean gai hauei buruz, elkarrekin egite ditugu. Gutxitan ematen ditut ni bakarrikan, baina bueno, gaurkoan horrela tokatu, horrela suertatu da, eta ea ba nola dijoan? Hasi ingo naiz, aurkezpena pixkat luzea izan da, saiatu naiz laburtzen, eta gauza koherente bat kontatzen, eta gai gehiegi kanpoan ez uzten, ezta? Orduan, bueno, guk egiten ditugun gauzak, Ana Belenek esan duen bezala, hauek izango liake, genero ikuspegia, haurtzaroarena, adinarena, saiatzen gea gure proiektu guztietan, txertatzen, ezta? Gaurkoan, zaintza da gaia, hitzaldi zikloan gaia zentrala, zaintza da, eta zaintzara nola iritsi gure esparrutikan proposatzen duguna da egitea espazio publikoan, zentratuta, generotik eta, komunitate ikuspegi batetikan. Pentsatu dut baita ere, bukaeratik hastea eta ondorioak hasiera hasieran ja esatia, ezta? Ondorio horietara iristeko eta zuek konbentzitzeko, saiatuko naiz hurrengo ataletan azaltzen, baina tesia gaurko saioana hau izango litzateke, ez? Zaintzak erdigunean jarri nahi baldin baditugu, plazan erdigunean fisikoki jarri nahi baldin baditugu, leku egin behar diegula. Eta horretarako leku horrek izan behar du bai fisikoa, espazio publikoan, eta baita ere izan behar dula, leku egin behar, bestelako gaiek lekua utzi egin behar digutela. Danontzako lekua ez dagoelako, zaintzei buruz hitz egin behar baldin badugu, beste gaiek ere lekua egin behar digutelako. Beste kontu bada, espazio publikoa ez da, diseinatu egiten da, ez datorkigu euria bezala zerutik, jaisten da gauza bat, baizik eta espazio publikoa diseinatu egiten da, irizpide batzuekin. Eta irizpide horiek ezartzerakoan proposatzen duguna da bestelako ardatz batzuk kontuan hartzea, eta horietan guztietan noski zaintza txertatzea. Eta bestetik, genero ikuspegia. Genero ikuspegia da guk landu duguna azkeneko urtetan batez ere, beste gai batzuekin batera, iruditzen zaigulako gai asko bistaratzen ditula eta azaleratzen ditula, eta tresna bat bilakatzen dela baita ere, eguneroko lanetarako. Dana, saiatuko naiz gauza horiek danak esplikatzen, eta ber lortzen. A ber. Genero ikuspegia zergatik? Hiru arrazoi batez ere, ezta? Lehenengoa, lege betekizun badalako. Legeak behartze gaitu, plangintza eta proiektu guztietan genero berdintasuna, sustatzera. Orduan, horrekin ja, behartuta gaude horrela egitera. Nola egiten dan hori, ja beste kontua da, ezta? Baina gainera proposatzen duguna da konpromiso bat izatea. Gure kasuan, gure lanian konpromiso bat da, baina baita ere tresna bat bilakatzen da, ezta? Konpromisoa nola? Alde batetik, parte hartzean bitartez. Parte hartzea. suposatzen duena da, ez dadila inongo erabakirik hartu guri eragingo diguna, gurekin kontatu gabe. Eta baita ere, hiri osorako eskubidea dakagula eta erabakitzeko nolakoak izan behar duten gure espazio horiek, eta hirigintza askotan ikusten dugu gauza oso arrotz bezala, oso zaila bezala eta oso teknikoa bezala, baina esaten duguna da, adituak izan ez arren arituak ba geala, ez da? Danok bizi ditugu gure kaldiak, gure herriak, hiriak, sufritu ere egiten ditugu, eta orduan arituak gean heinean, aportatu dezakegulako. Ahalduntze prozesu horrek suposatzen du desahalduntze prozesu bat. Botere hori eukitzeko norbaitek botere hori eman egin behar digu, eta hori da parte hartze zuzenan, zintzoan bitartez, gertatuko litzatekeena, ez da? Hemen ikusten dugu, bineta hortan ikusten duguna da, emakume aberats bat esplikatzen emakume, langile klaseko batzuei edo, esplikatzen nola prestatzen dan bakailao buruakin zopa. Eta andre batek galdetzen du, eta ze gertatu da gainontzeko bakailauakin? Nun dago? Ez da? Parte hartzea ezin da ez da ere bilakatu, azkeneko momentuko erabaki txikietan, parte hartzea, baizik eta parte hartzeak baita ere izan behar du erabaki potoloetan, ez da? Zintzoa izateko. Parte hartzeko, trebakuntza eta formazioa eta ezinbestekoa da. Diagnostikoak egitea, metodologia desberdinak lantzea eta abar. Eta hori egin daiteke baita ere, proiektu teknikoenetan ere. Nahi baldin badegu behintzat, posible da egitea, ondo informatuz, ondo, formatuz, eta horrela lortu dezakegu. Guk adibidez egin ditugu horrelako parte hartze saioak irisgarritasun planetan lehenetsi ahal izateko, egingo dian jarduketak eta abar. Ikusten dituzuen adibideak, irudiak horkoak dira. Lehen esaten genduna, ez da, pixka boterea eman, boterea hartu, izan behar duelako. Eta bestalde, orain momentuan gaude, 2030 urte horri begira, garapen jasangarrirako helburu hauek eta lantzen, ez da? Orduan, ezin duguna pentsatu da, esparru bakoitzak, udal erakunde eta bestelako erakundeetako esparru bakoitzak, bere proiektu eta lanak egingo ditunik bere kabuz. Genero ikuspegia ez du bakarrik berdintasunak landu behar, edo hirigintza ez du bakarrik ez da bakarrik hirigintzatik egin behar. Berez, zeharkakotasunez egin beharko lanak dira, eta, ahalik eta, helburu gehienei helduta, ez da? Hemen 17 helburu dira, guk normalian gure lanetan bosgarrena dala genero berdintasuna eta hamaikagarrena hiri eta komunitate jasangarriak, horiek izango liake lantzen ditugunak normalian, ez da? Baina zenbat eta gehiago gure artean hartu, arazo gehiago hobeto erantzungo diegu. Hurrengo erronkak datozkigunak, hurrengo plan eta proiektuetan, adibidez hirigintzak ezin dio uko egin, gaur egun bizi dugun egoerai, ez da? Eta daukagun zaintzen krisia, gaixotasun kronikoa, krisi klimatikoa, gizartearen zahartze oso handia. Nola erantzun behar zaio hirigintzari, hirigintzak nola erantzun behar die erronka guzti hauei, ez da? Gutxienez saiatu egin behar du eta mahai gainean arazo horiek jarri, erantzun minimo bat emango baldin badie, ez da? Orduan, genero ikuspegitikan hirigintza lantzen dugunean, askotan segurtasunea eta jute gea, horri buruz gero hitz egingo dugu? Baina berez, proposatzen dana da, hirigintzak erantzun beharko liekela modu orekatuan, bai, oreka bat lortu beharko lukela, ze normalian bai erantzuten die, hor borobil urdin hortan ikusten duzuen horri, ez da? Etxebizitza, hirigintza planetan, erabakitzen da etxebizitzak nun joango dian, aktibidade ekonomikoak, industria eta abar, nun joango dan, aisialdirako eremuak nun sortuko ditugun, eta errepideak eta abar, nola mugituko gean guzti horietatikan, ez da? Hau dator orain dela ehun eta piku urtetikan, horrela erabaki zanean hirigintza horrela egin behar zela. Baina guztion bizitzak hau baino dexente konplikatuak dira, ez? Askoz ere, ardatz gehiago sartze dira. Orduan, produkzio eta ordainpeko lanari erantzuten dion bezala, ordaingabeko lanari eta lan erreproduktiboari ere erantzun beharko lioke hirigintzak, zaintzaren, mugikortasunari ere erantzunez, eta bestelako behar horiek eta baita ere aldagai guzti horiek ekuazio horretan sartuz. Beti izaten da, ez dala hain errexa horri erantzutia, gaiak pertsonalak dialako, bakoitza bere modura mugitzen gealako, edo beste behar batzu dazkagulako, baina beste kasuan ere berdina da, eta hala ere horiei bai erantzute zaiela, ezta? Orduan, hirigintza egiteko beste modu bat ere asmatu behar da. Eta hortikan jotze dugu, ezta? Hirigintza genero ikuspegitikan aipatzerakoan. Ze azken finean, kurpilo batek bestia mugitze du. Bata gabe bestia ez dago, eta hori oraintxe, hori etengabe ikusten dugun gauza bat da, ezta? Esaten danean, adibidez, hirigintza eta gauza teknikoak dira. Ez dago inongo desberdinkeriarik ez da sortzen, ze gauza teknikoa da. Gauza tekniko guztiak dakate beti zerbait ez dana horren teknikoa. Ikuspuntua aldatzean dago, gakoa, ez da? Orduan, hirigintza ere ez da ez, hirigintza beti egin da pentsatzen, nolabait horri erdian ikusten dugun karikatura horrekin pentsatuta, ez da? Ezin ditugu ukatu bestelako errealidadiak. Batzuk inoiz ez gea egongo horko zentru horretan, beste batzuk momentun batean agian bai egon geala, ezta? Baina gizartea oso anitza da, eta hirigintzak erantzun behar dio baita ere beste behar guzti horiei, behar horien arabera, aniztasun horrekin, ez? Proposatzen dana genero ikuspegitikan da argazkia osatzea, hobeto enfokatzea. Beste ikuspuntu batetik begiratu eta hobeto ikustea benetan gertatzen dana, ezta? Eta izena jartzea, gertatzen ari dian gauza guzti horiei. Orduan, orain proposatzen dugun honetan zaintza erdigunean jartzea hirigintzantzako ere hortxe egon behar du, ezta? Eta izena jarri behar zaio gertatzen ari dian gauza horiei, eta esaten dugunean, lanetik etorri naiz, eta jo, nire emaztea hantxe zegoen, edo Andrea haiek hantxe zeuden kafetegian arratsalde pasa, ezta? Ba, igual ez zeuden arratsalde pasa. Igual zeuden, bilobak zaintzen, edo, amona, atera dute kafia hartzera kalera, eta zaintza lan batzuk gertatzen ari dira hor, eta azaleratzen ez ditugun bitartean, izena jartzen ez diegun bitartean, eta garrantzia ematen diegun ez diegun bitartean, ez ditugu erantzungo. Eta bakoitzak bere aldetikan lortu beharko ditu tresnak horri erantzuna emateko. Da? Eta hauek izango liake gutxi gora behera, guk proposatzen ditugun desberdinkeria, intersekzionalidade, ardatzak hirigintzari aplikauta, espazio publikoari ez, hirigintzari aplikauta kasu hontan, ezta? Zenbat eta ardatz gehiago ditugun, orduan da zailagoa izango da gure, sortzen ditugun herri eta hiriguneetan eta bizitzea, ezta? Daukagu gizarte klasea alde batetikan, aniztasun funtzionala, irisgarritasunarekin lotuta, generoa, adina, hurbiltasuna lotura zentroarekiko, hori aparte dauden auzoak eta bar, eta etnia, jatorria eta kultura. Horiek okurritu zaizkigu, besteren bat ere igual egongo da, eta, aldapa, handitzen joango gea, Eta, horren arabera egingo genituzke. Eta horri begira, esaten dugu, eta zergatik espazio publikoa? Generoana pixka bat ikuste dugu, ez da? Zergatikan izan dan, ba zergatik espazio publikoa? Espazio publikoa dalako guztion topagunea. Eta hortxe garatzen dugu gure herrikide izate, ez da? Herritarra izate hori elkarrekin hortxe garatzen dugulako. Eta Javier Segura medikuak eta epidemiologoak esaten duen bezala, espazio publikoak izan beharko luke konpentsatuko duna dazkagun desberdinkeria, gure bizitza pribatuan dazkagun desberdinkeria horien konpentsatzaile espazio publiko hortan bilatu beharko dugu, gizartean parte izanik, ez da? Zergatik esaten dugu espazio publikoa eta ez kaliak? Ba, kaliak esaten badugu askotan etortzen zaigulako burura, ba, espaloia eta, mugikortasunakin lotzen dugulako. Espazio publikoa da kaliak, plazak, topagune guzti horiek, ez da? Baina espazio publikoa da mugitzeko baino zerbait gehiago, topatzeko leku, topagune bezala. Ez dakit, igual azkar egin nuen, igual. Ez, bueno. Eta azkenik, hirugarren ardatza, ez da, zergatik ongizate komunitarioa, zergatikan aipatzen dugun. Ba, hau, berez da istorio bat, osasungintzatikan ikasi duguna, eta benetan niretzako bai suposatu zula ate berri batzuk irekitzea, ez da. Guztiok dakigu hobeto sentitze gea, zerbaiten parte geanian, ez da? Eta, horrek adibidez azaltzen da, Roseto efektuakin azaltzen da gauza bat, medikuntzatikan egindako ikerketa bat da. Roseto da, Pensilvaniako hiri bat, Non datuak mediku bat datuak biltzen ari zan, jendearen, a ber, zergatik hiltze zan, hiltze kausak jasotzen ari zan, ezta? Eta Roseto hiritik etortzen zitzaizkion gauzetan, arrazoietan, falta zan beti, bihotzeko arazoengatik ez zala inor hiltzen. Edo hiltzen zan oso jende gutxi konparauta inguruko herriekin. Orduan mediku horrek pentsatu zuen datuak gaizki ematen ari zitzaizkiola. Hau bertaratu zan, esan zion, aizu, ez zea ondo betetzen ari, hauek, esan zion, ez, ez. Hemen jendia ez da hiltzen bihotzeko gaitza jota. Hau gertatu zan 50. hamarkadan, hortxe Wikipediaren enlazea bertan dago, eh? 50. hamarkadan gertatu zan. Harrituta zeuden, ez zeuden zer gertatuko ote da. Ikerketa pila bat egin zian, ura ote da, elikadura ote da, zer ote da. Ze Roseto herri hortako jendia zan, Italiako Rosetotik etorritako, migranteen, seme-alabak. Baina ja 50 urte baino gehiago zeramazkiten hor bizitzen, eta beraien bizi baldintzak, janaria, elikadura eta guzti horiek, berdinak zian, ondoko herrietakoen berdinak zian. Baina herri hortan mantendu zuten nolabaiteko kohesioa. Herria bea mantendu zan elkartu. Herritarrak elkartu ite zian, bertako portxetan, ez janari mediterraneoa jatera, baizik eta saltxitxak eta <laughs> bestelakoak, Coca-Cola, baino, mantentzen zutena zan kohesio, herri kohesio hori. Orduan horregatik horri deitzen zaio, Roseto efektua deitzen zaio, eta esaten du, eta hortikan egin dian, hortikan meta-analisi pila bat egin dian, analisi ezberdinak aztertuz, eta baieztatuta dago ja honezkero, hori ez, sare sozial indartsuek bihotzeko gaitzetik hiltzetik babeste zaituztela. Orduan, hori jakinik, espazio publikoa garrantzitsua da, gizarte kohesioa garrantzitsua da, eta, hortikan dator baita ere, nahi ez den bakardadiak, baita ere probatuta dago, nahi ez den bakardadeak eragin handia dakala, hilkortasun tasetan, eta hiltze asko, tabakoak eta obesitateak baino, heriotza gehiago sortzen ditula. Orduan, hor jarri ikusten duzuen bezala, ez da, bakardadiak, 15 zigarro erretzia beste kaltetzen du bihotza. Edo, eta horren eragin, eta horren eraginez, bai, adibidez, Australian eta Erresuma Batuan sortu dira ministerioak bakardadiai, aurre egiteko, ez da, nahi ez dan bakardadiai aurre egiteko. Eta beste adibide hau hemen ikusten duzuen hau da, Madriden, Carmenan garaian martxan jarri zuten Madrid Ciudad de los Cuidados. Ardatz ezberdinak zituen eta ardatz horietako bat zan hau, bakardade horri aurre egiteko, planak eta proiektuak. Orduan, berez, garrantzia ematen zaio horri eta hortan oinarritu, horretik oinarritu dugu hortan, gure aurkezpena, Espazio publikoa, generoa eta ongizate komunitarioa. Eta gauzak horrela, <laughs> lehenengo atala hau izango litzake, eta orain, kontatuko dizuegu nola egiten dugun lan, eta hori izango da aitzaki, hori izango da pixka bat aitzakia, gai ezberdinak, ardatz ezberdinak, lantzeko, Prestatu gendun diagrama hau, generograma deitu genion, baina diagrama bat besterik ez da. Ardatz ezberdinak jartzen dizkiogu, segun zer lantzen ari gean, eta, proposatzen duguna da espazio, auzo, ekipamenduak aztertzea eta puntuatzea ardatz horien arabera. Jakiteko adibidez, ze orekatuta dauden, zenbat eta puntuazio handiagoa eduki, orduan borobila osatuagoa izango da, bestela txikiagoa, baina baita ere ikusiko da, desberdintasunak daudela ardatz horietan, oreka horretan, ez da? Hau adibidez da, Basaurin egin genuen udaletxean, teknikarien artean. Eta alde bat ikusten dituzuenak dira, auzo ezberdinak, auzo hau ikusten duzue, San Miguel auzoa adibidez da borobil osatuena dakana, orekatuena dakana, eta bi borobilak antzerakoak dira. Bi borobilak dira teknikari emakumeak eta teknikari gizonezkoak. Normalian ia beti gertatu zaigun bezala, gizonezko teknikarien puntuazioak altuagoak izaten dira emakumeenak baino. Kritikagoak gealako, hobeto ezagutzen dugulako egoera, ez dakit, zuek esan. Ez da, baina, bueno, honek balio digu ikusteko, ze gabezia dauden non, eta mahai gainean jartzeko arazoa pixkat, ia, planteauta, ez da? Ikusten ditugunean, nun dauden puntuazioan, aldaketa handienak, eta abar. Iruditzen zaigu interesgarria izan daitekeela, sail ezberdinek, hitz egiteko gai bati buruz, eta abar. Eta gaurkoan Hau izango litzake, eh? Ardatzak azalduko dizkizue zeintzuk dian. Gorriakin, hor gorriz ikusten duzuena da, autonomian ardatza deitzen dioguna, ez da? Espazioetara irismen autonomoa errazten dutenak. Hemen edukiko genituzke, hau osatzen dutena dira segurtasuna, babesa, irisgarritasuna eta mugikortasuna. Gero ondoren edukiko genuke baliabideetara irismena, erabilera eta kontrola. Kasu honetan daukagu etxebizitza, ongizatea eta ekonomia. Gaur, espazio publikoari buruz nola hitz egingo dugun, ez etxebizitza eta ez ekonomiari buruz ez dugu hitz egingo. Ongizatera mugatuko gea. Gero daukagu ongizatea eta lan erreproduktiboan tartean hor, kontziliazioa, denborara irismena eta lan erreproduktiboa. Eta azkenik adierazgarritasuna lotzen dugula, presentzia real eta simbolikoakin. Eta lehenengo, segurtasuna. Lehen esan dizueten bezala, hirigintza genero ikuspegitikan, horri buruz hitz egiten dugunean, segurtasuna etortzen zaigu guzti burura, ez da? Eraso eta mehatxu fisikoen aurrean, segurtasuna. Hau landu zuten hemen lehenengo aldiz, Donostian, Plazandreok, taldeak, eta oinarritzen zian, batez ere, ja, Montrealen landu zan, hau, garraio publikoko segurtasun irizpideetan. Eta hortikan egin dira, hiri debekatuen mapak eta, asko egin dira, puntu beltzak seinalatzeko eta abar. Gure ustez, oitxoin, eh? Gure ustez, bueno, irizpide hola interesgarriena, o gehien gustatzen zaiguna edo, izango litzake hau, ez da? Berezko zaintzai dagokiona. Espazio publiko zaindu bat da, berezko zaintza dakan espazio bat, espazio segurua da, begiak ditulako inguruan, ez da? Jane Jacobsek proposatzen zuen, espaloietatikan begiak daudela, dendak daudenean, dendak dazkagunean, tabernak, jendia dabil, jendia espaloietan dabil, eta ere etxeetatikan, ez da? Leihotan norbait egon daiteke, balkoiak daude, balkoiak, hemen ikusten dugun bezala, ez? Eraikin horietan sartu irtenak desberdinak baldin badia, kalea hobeto zainduta dago, fatxada zuzen edo batetikan baino, ez da? Azkenean angulo biak lortzen ditugulako miradoriekin eta abar. Orduan, vienan, hori adibide hori adibidez, Vienakoa da oso adibide polita, nola, proposatzen dan, adibidez, sukaldiak ere ez egotea guztia fatxada batean, baizik eta alde bietan horrela sukaldiak eta noski logelak eta ere ez egotea guztia fatxada berdinean. Horrela lortzen dugulako egunean zehar, ordu ezberdinetan, kale hori edo inguruan daukagun espazio publiko hori, zainduta egotea, berezko zaintza natural batekin, ez da. Hemen ikusiko dituzuenak hemen, zenbakiekin eta, dia, generograma hori betetzerako ematen ditugun, nolabaiteko, laguntza, ez da? Puntuatu beharrian horrela itxu-itxuan, irizpidea, pixka laguntzeko puntuazio horretan. Ez gea horiei begira egongo, bestela igual pixkat aspergarria izan daiteke, baina, ez dago ezer, espazio publikoek inguruko etxebizitza eta establezimenduetatik, berezko zaintza jasotzen dute. Bai ala ez, horren arabera puntuatuko genituzke, leku horiek. Erabilera nahasiek noski, lortzen dutena da, jende gehiago egotea ordu ezberdinetan eta jarduera ezberdinak egiten, beraz, leku hortan jendia dago, konkurrentzia dago, beraz, seguruagoak dira. Gero, ezkutalekuena noski, beste tunelan argazkia hau baino hobia esan hori adierazteko. Baina nahitaezko pasabideak, bai, nahitaezko pasabidea dazkagunean, kontuan eduki behar dugu, ondo diseinatuta daudela, segurtasun pertzepzio hori areagotzeko. Ze ez ahaztu, ari gara autonomian irizpidetik, nahi gara, guzti hauek autonomian barruan sartzen ditugu. Autonomiak suposatzen duena da, ez bakarrikan nere autonomia, baizik eta nik zaintzen ditudanen autonomia, bermatzen baldin badet, nik ere irabazi egiten dudalako denbora hori, ez da? Umeak utzi baldin baditzaket, eta orain ikusiko dugu hurrengo taldean, umeak utzi baldin baditzaket bakarrik eskolara joaten, denbora hori nik irabazten duten denbora da. Beraiek autonomia irabazten dute eta irabazten dituzte gauza asko, eskolara lagun artean joaten, baina nik ere autonomia irabazten dutelako, ez da? Zaintzaile bezala. Eta hau izango litzake babesan, ardatza. Babesa, espazio publikoaren babesa lotzen dugu batez ere. trafikoarekiko babesakin. Orduan, hemen ikusten duzuen adibide honetan, hori da, ez, eskolara oinez jotia, oinez edo bizikleta eta patinetetan, eta trafikoarekiko babesakin lotzen baldin badeu, hori, trafikoa murriztu eta bere erasoetatik babesteko aukerak eduki behar ditugu, aukerak eduki behar ditugula, ezta? Orduan, auzoa, baita ere, babestutan behar du, noski industriak eta sortzen dituen, arriskuetatikan, eta bar, eta espazio publikoaren diseinuak, jolasa eta gainontzeko jarduera horiek, modu bateragarri batian, egitea sustatu beharko lukeela. Gero hurrengoa izango litzake irisgarritasuna autonomian kontu hontan. Zenbat eta esparru irisgarriagoa eduki, orduan eta autonomia gehiago edukiko du guztiok. Eskema honetan ikusten duzuena da, hori funtzio gaitasunari buruzkoa da, hau ere medikuntzatik kopiatutako grafiko bat da, eta esaten dana da, jaiotze geanean gure funtzioak oso gutxi dira, oraindik ez daukagu gure inguruakin, ondo moldatzeko, ezaugarririk edo baldintzarikan, txikiegia gealako eta ez dakigulako baina pixkanaka, pixkanaka, hazten ari gean heinean, bai, ikasten dugu eta, lekuak egokitzen dira gure neurrira normalian, haurtzaroan zehar, eta helduaroan, ja, ondo moldatzen gea inguruniakin. Gure bizi ohitura eta gure bizi baldintzen arabera, pixkanaka funtzio gaitasunak galtzen hasiko gea, eta medikuntzatikan saiatzen diana da gutako bakoitzan kurba hori altxatzen, ez da? Zenbat eta denbora gehiago funtzionala izanik, hobeto moldatuko gealako. Desgaitasun atalasa deitzen zaio, ja ez geanian gai, ez gea gai moldatzeko, eta orduan ikusiko dugu nola zer egiten dugun, ez da? Hirigintzak dakan hirigintza tresna izugarri ona da horretarako, ze hartu dezake hori, marra roxa hori beraka jaitsi, eta orduan askoz denbora gehiago izan gaitezke funtzionalak gure inguruneakin. Orduan, bada, oso tresna garrantzitsua da. Hemen ikusten duzuen bezala, ez da diseinu ona eta ez ortopedikoa, ez daukala zertan ortopedikoa izanik. Hasieratikan gauzak diseinatzen baldin baditugu, irisgarritasuna kontuan izanik, eta ez bakarrikan, fisikoa, normalean, hitz egiten dugu, irisgarritasunaz, eta ia burura etortzen zaizkigu rampak, komun izugarri handiak alde guztietan dazkatenak, hauek, barrak eta horrelako kontuak. Baina irisgarritasuna baita ere da diseinatzea modu batean non, errazagoak izango dian inguruneak erabiltzen, da hori, egiten den. Ez naiz luzatuko honekin. Irisgarritasuna begiratzen baldin badugu genero ikuspegitikan ikusten duguna da emakumeei askoz gehiago afektatzen diela. Hemen ikusten dugu, hemen ilunian ikusten diana emakumetan desgaitasun gehiago dago, zergatik, emakume gehiago, zahartzaroan emakume gehiago gaudelako. Ez? Orduan, gehiago gaude, baina desgaituta. Baina baita ere, bigarren ardatza da zaintzaileak, desgaitu horien zaintzaileak ere emakumeak izate geala, gehiengo bat. Orduan, genero ikuspegia desgaitasunean horrela justifikatuko litzateke. Eta, lehen esate genuen, ingurunek, gaitzaile horiek, ezta? Irisgarriak izatea, askotan dala banku bat jartzea, baino ez dala, ez da? Irisgarritasuna, ni joan naiteke haraino, urrutirago joan naiteke, tartean bankuak baldin badaude, atseden hartu baldin badezaket, eta aurrera jarraitu, ez da? Hemen ikusten duzuen Somos Malasaña hortan, ikusten da, egin zituzten Madrideko Malasaña auzoan, zenbaketa bat egin zuten plazetan batez ere. Eta zenbatzen zituzten zenbat terrazetako zenbat aulki zeuden eta zenbat banku publiko. Orduan, bai iruditzen zaigu garrantzitsua eta batez ere orain bizitzen ari gean garai hauetan, non terrazei ematen ari zaie berebiziko garrantzia eta bai edukiko dute, baina ezin duguna ukatu baita ere da, agian banku publiko gehiago falta diala, eta nun jarri banku publiko horiek, ez da? Ondo dago malekoian egotia bankuak, itsasoei begira egoteko, baina, baita ere, modu bat egoteko modu bat da, egotea gauzak gertatzen ari dian leku hortan, ez da? Eta askotan horiek terrazentzako bai uzten ditugula, Baina espazio banku gratis dian horiek, gutxio agertzen dira. Horren adibide garbiena iruditzen zait, igual ezautuko duzue besten bat, eh? Ba, Donostiako, osea, Konstituzio plaza. Hor ez dago banku bakar bat. Bueno, aspaldi ez naiz egon, baina <laughs> lehen behintzat ez zegoen. Dana terrazaz beteta dago, eta leku askotan gainera ez dizue uzten lurrian esertzen. Umeai zerbait jaten eman behar badiozu ere ez dizue uzten. Ja pixkat bihurtu dira, leku batzuk bihurtu dira, zentru komertzialak eta bezala, ezta? Kontsumitu, kontsumitu, kontsumitu behar dan lekuan, baina ez zaite eseri, ez dira jartzen bankuak, ezta? Eta pixkat ebitatu behar duguna baita ere da hau gertatzea gure herrietan. Eta hemen irizpideak, irisgarritasuneko irizpideak hauek izango liak, baina gutxi gora behera dira aipatu ditugunak. Bueno, aipatu ez duguna da bestia irisgarritasun kognitiboa esan dugu, irisgarritasun fisikoa, sensoriala ere pixkanaka ari da sustatzen. Itsuentzako, jartzen dian, pabimentua lurrian jartzen dianean taktilak eta holako kontuak, baina kognitiboakin, pixkanaka bai edukiko dugula, arazo bat. Espazioak ulergarriak izan beharko due, baina espazioak eta zerbitzuak gero eta ulergarriagoak izan beharko due, ze gu bai gure gorputza konponduko dituzte, baina gure burmuinak ez dakigu zenbateraino aguantatuko duen, ez da? Orduan, hori ere kontuan eduki beharko gauza bat izango da etorkizunean. Eta azkeniek autonomiakin bukatzeko edukiko genuke mugikortasuna. Mugikortasuna noski, oinezkoa edo bizikleta eta patinete bitartez egiten dana. Mugikortasun, trafikoa, esaten duen <laughs> trafiko asko dala, trafikoa da diseinatzen dugun trafikoa daukagu. Kexatze geanean trafikoari buruz, diseinatutakoa daukagu, hori diseinatuta daiteke, erabaki dezakegu irizpideak zeintzuk dian eta horren arabera egin. Espazio publikoan aldetikan, kotxea da, deabrua, gure oso kontrakoa, kontra egiten diolako, sortzen dituen arriskuengatikan, okupatzen duen guztiagatikan, eta, kontaminazioa, kutsadura, zarata, guzti horrengatikan, ez da? Orduan, mugikortasunan kontua, mugikortasuna izango litzake, kontuan izatea zaintzaren mugikortasuna baita ere, ez da? Iruditzen zaigu ez dala auzi teknikoa, nahi baldin bada lortu daiteke, erresa da egitea, nahi izan behar da, auzi politikoa da. Mugikortasun aztietan erakusten digute, ze ondo funtzionatzen duten herriek, oinez ibilita edo bizikletaz eta patinetez, baina askotan hortan gelditzen da, ez da aste hortan, erakutsi posible dala, baina gainontzeko urte guztia, kotxea errege da, kale gehienetan, ez da? Eta iruditzen zaigu, dala modu bat, ez dakit, azkeneko ehun urtetan, kotxeak terrenoa erabat jan digula. Eta, pertsonala politikoa dala esaten dugunean, garrantzia zerri ematen diogun, azaleratu beharko genukeela agian, eta, benetan zaintza interesatzen baldin bazaigu, kale bizitza interesatzen baldin bazaigu, horri eutsi behar diogu, eta ez hitz egin horren beste zer egin kotxeekin, non sartuko ditugu aparkalekuak zer, ez hitz egin horren beste horri buruz, baizik eta hitz egin gehiago zer lortu nahi dugun, oinezkoentzako nola lortu nahi, nola bizi nahi ditugun kaliak, eta horretara jota, ingo dugu zerbait kotxeekin, ez da? Mugikortasuna beti bilakatzen da espazio publikoan, gaien errege, eta hori ere ez nuke orain nahi, <laughs> orduan ez dut gehiago hitz egingo, saiatuko naiz hitz egiten gehiago kotxeei buruz, bale? Aparkalekuei buruz. Askotan juntatzen geanean gauza hauei buruz hitz egitea, gaia beti horretara joten da, eta iruditzen zaigu pena bat iruditzen zaigu, ze beste gaiei buruz, askoz gutxiago hitz egiten da. Orduan, beti oso oinezkoen alde, oso kotxean kontra, moldatuko gea. Etorriko dan zerbait da, kotxea, gure herrietatik ateratzea lortuko dugu halako batean, eta gure erabakiak izan behar du, zenbat tardatuko dugun hori egiten, ez? Adibidez, Zuricheko hau polita da, ze Zuricheko udaleko mugikortasun sailean kartel handi bat jarri dute alemanez, esaten duena gutxi gora behera, horixe, ez? Hiri honetako udala gorputz eta arima aritu da lanean auto gidariak atsekabetzeko, gidariei atzerapenak eta larritasuna eragiteko. Semaforuen denborak ere jarri dituzte, horixe, bata gorri, berde jartzen zaizunean hurrengoa gorri edukitzeko, asko tardatzeko, modu bakarra oinez ibiltzeko edo bizikletaz edo garraio publikoa erabiltzeko da kotxez ibiltzea tormento bat izatea. Eta hori lortu arte, ez dugu lortuko kotxea aparkalekuan utzi eta bestelakoak erabiltzea. Ez du balio, bizikleta oinezko izateari utzi bizikleta hartzeko, baina kotxea beti izatea azkarren ibiliko dana. Ba, kotxez joan nahi baldin baduzu, kotxez joan behar baldin baduzu, derrigorrez lagundu behar duzulako, ba, sofa bat eraman behar duzulako etxera, edo lagundu behar diozulako adindu bati, bale, joan zaite, baina agian gehiago tardatuko duzu, eta ez zaizu okurrituko kapritxoz, ba, kotxea hartzea, ezta? Etorriko da hori, baina <laughs> denborakin. Eta orain, bueno, hurrengo ardatza izango litzake ja ongizatiana. Ongizatiai buruz, ez dizuet esango ongizatia, danok dakigu ze nun sentitzen gean ondo, nora jute gean ondo sentitzea, edo disfrutatzera, edo, bueno, badakigu bilatzen gure ongizatia. Horretarako ze behar dugu, baliabideak eukitzea ongizaterako, ez da. Garbi da, bai dagoena baita ere da, osasuna ez dala osasun zentroan egiten. Osasun zentrora joatea gaixorik gaudenean sendatzera. Baina osasuna beste leku batzuetan egiten da. Eta inguruniak baldintzatzen du osasun hori, ez da? Baita ere, jakin badakigu osasuna babestu egiten dela, baina baita ere sustatu egiten dela ingurune horiek, eraldatuta. Eta babestuta sustatzen dan bezala, deuseztu ere egiten da. Erabaki batzuek eramaten gaituzte osasuna deuseztera, ez da? Eta horretarako onena da aukera osasungarrienak izatea errexenak eta kaltegarrienak, zailagoak izatea. Horretarako, zer, eraikin batean sartu eta lehenengo gauza igogailua ikusi beharrian eskailerak ikusten baldin baditugu, hori ere bada modu bat, igogailua, badao, baina ezkutatuta dago, beraz, saiatuko gara, gehiotan joko dugu, ez, eskailera ere erabiltzea. Eta gero beste eskema honetan ikusten duguna da pixkat bizi ohiturak eta bizi baldintzak, ezta? Osasuna determinatuta dago alde batetikan gure, geniek, genetikak, ezta? Baina baita ere, gure bizi ohiturek determinatzen dute, gure bizi ohiturak eta gure komunitateak, lehen ikusi dugun bezala Rosetokin, ez da? Horiek izango liake gure bizi ohiturak, horiek guk aldatu ditzakegu. Baina badaude bizi baldintzak, eta bizi baldintza horiek izan daitezke, gure lan egoera, gure etxebizitza badakaun ala ez, bestela, gure hezkuntza, edo baita ere, edaten dugun ura, kutsadura ingurukoa, eta baita ere horren gainetikan, egoera makroekonomikoa, ze garaitan gauden, ze garaik eragiten diguten, edo zeinek agintzen duen, ze gobernuk agintzen duen, ezta? Horiek aldatzea zailagoa da, baina horiek, aldatzen dianean gutako guztioi eragiten digute, ezta? Orduan, aldaketa horiek garrantzitsuagoak dira, guk eduki ditzakegun individualki dazkagun bizi ohiturak eta horiek baino, ez? Hau, iaz agertu zan, COVID, garaian, agertu zan, a qué puedo hacer para protegerme, ba, hori, ba, koronavirusetik, ez da? Orduan, guztiak bizi ohituretara interpelatzen dute, ez da? Esaten dizue, garbitu eskuak, mantendu distantzia, bueno, oraindik ere horrela gaude. Erabili maskarilla eta ventilatu eta bar. Eta Javier Padilla medikuak proposatzen zuen, bueno, bizi etxe handiago batean, eduki telelana egitea ahalbidetzen dizun, lan bat, bizi, ba, horixe, ba, ingurune berde batean, edo ez eduki, ez, ez izan, ez izan behartsua, ez da? Azkenean behartsua izatea da, gauzarik okerren, zure bizi baldintza gehien baldintzatuko duen, ezaugarria. Beste kontu bat, eta hau ere, honek ere bai, azaltzen du, no, ze garrantzitsua dan, ze garrantzitsua dian bizi baldintzak, hau da, Londresko metroan, plano bat, ezta? Hemen ikusten dugu borobil bakoitzak adierazten du, parada, geltoki bana. Eta gero ikusten dituzuen gris kolore horiek dira, haurren pobrezia, haurtzaroko pobrezia indizia. Orduan zenbat eta ilun orduan eta behartsuagoa, eta zenbat eta argio, aberatsagoa. Eta, kolore berdian ikusten dituzena dira bizi itxaropena, bizi itxaropena geltoki bakoitzean. Orduan, segun eta ze auzotan jaio zean, zure bizi baldintzak, ja, zure bizi itxaropena horrek baldintzatuta dago. Eta ikusten dira saltuak oso handiak, 79tik, 96ra, 4 geltokitan. Orduan, oso determinatuta dago nun jaio gean,. Horregatik esaten da hor jartzen duen hori, ezta? Osasunari dagokionez zure posta kodea garrantzitsuagoa da, zure kode genetikoa baino. Hori hemen ere eginda dago, Euskadi mailan hementxe dazkazue datuak, gizonezkoetan 10 urte eta erdikoa da, errangoa eta emakumeetan 7 urtekoa. Eta hor ikusten duzue, ezta? Ba, Bilbo Zaharrian jaio edo Algortan jaio, ba, hortxe daude, ezta? 8 urteko desberdintasuna dago. Jaiotzakin uste lotuta dagoela batez ere, baina ez dakit justu nola, ez dakit nola egin duten, eh? Bai. Ez que hori jartzen du, esperanza de vida al nacimiento. Bai, jaiotzakin lotuta dago. Eta honekin, ba, bueno, ulertzen da, adibide horrekin ulertzen da, eh? Gero baita ere dago, Medea deitzen dan, gabezia sozioekonomiko indize bat, honek beste 4 edo 5 ezaugarri kontuan hartzen ditu indize hori lortzeko, sortzeko. Hor enlazea daukazue, gero, PowerPointa, bueno, aurkezpena daukazuenean klikatu eta eramango zaituzte, Bisorge Euskadi deitzen dan, orrialde batera, eta hor aurkitu dezakezue osasunan kapan, aurkitu ditzakezue datu guzti hauek. Ba, interesgarria da ikustia, ezta? Hemen dago, sektor, jo, beti ahazten zait izena. Ez da distrito, baina distrito zensal, deitzen dan, zatituta dago, eta horren arabera ematen dizkigu datuak, ezta? Eta hemen ikusten da nola Zarautzen trenbideak, nolako muga egiten duen, eta bueno, hor ikustea, Oriotan ikustea Getaria baita ere, ezta? 5 maila daude, eta hemen ikusten ditugu 3. Argiena izango da, onena, bata, gero bia ere bigarren maila ere ikustea eta hirugarrena ere bai. Hortikan gainetikan egongo diriake laugarrena eta bosgarrena hemen inguruan ez dazkagunak. Bueno, eta txapa guztia da erakusteko, baietz, inguruak eragina dakala, baina bueno, ikuste da hasieratik bai ikusten gendula eta errez ulertzekoa dala. Baina hemen lotura egiten dugu juntzan hastian Iratik esatezunakin, ez? Kopresentziai buruz hitz egiten zuenean, ba, zaintzaren eskaletan, ez da? Kopresentziai buruz hitz egiten zuenean, ba, nola, behar degula inguruan zerbait sumatu, norbait dagoela inguruan, aitortza sozialakin da, kalera erten, eta norbait ezagutu, norbaitekin topo egin, eta horrek zu ezagutzen zaitu, ez daukazu hitz egin beharrikan, ja horrekin bakarrik kopresentziakin ere, ba, horrekin ja zainduta sentitzen zea, ez da? Ez da, bueno. Eta gero hor irizpideetan, ba, zertzuk puntuatuko genituzken, ez da? Ba, auzo batean, ba, eroso egoteko lekuak daude. Iruditzen zaigu hauek, ba, gradualak izan behar dutela, ez da? Azkenean, ba, zaude kalean, ba, plazatxo txiki bat dago, etxetikan bertan daukazu plaza txikitxo bat, gero beste bat egongo da auzokoa edo beste bat egongo da herri guztia elkartu daitezkena, baina hurbiltasuna ere, ba, oso garrantzitsua dela, ez da? Eta gero, ba, inguruneak, ba, bermatzen dizula baita ere jarduera fisikoa egitekoa, ba, zure neurriena, zure behar eta nahien araberakoa, eta garapen pertsonal eta komunitariorako ere espazioak badaudela, ez da? Eta azkenik, ba, elementu naturalek eta, ba, baita ere hori ere badakigu, ez da, laguntzen digutela, ba, estresa kentzen, ez da? Paisaia urdin berdeak eta guzti hori, ez? Eta elikadura eta ere noski, baina horiek ja pixka bat atea egiten dira, espazio, hirigintzan esparrutik pixka bat atea egiten dira, baina bueno, badak zer ikusia, ez da? Ba, ematen ditu, ja, ikusten ditugunean ingurune batzuk da, taberna bakarrikan daudela, baina ez dagoela, saltoki ba, fruta eta berdura saltoki bat inguruan, ba, bueno, pixka bat, auzo horrek ez dauka oreka bat, ez da? Gero aurrera eginez ja, ba, kontziliazioakin hasiko sartuko ginake. Hau da, ongizatia eta lan reproduktiboan tartean kontziliazioa. Hau lotzen dugu beti denboran erabilerakin. Guztiok 24 ordu edukita egunian, gure bizitza aurrera eramateko osea, ze kapazitate daukagun hori aurrera eramateko, ez da? Edo emate zaigun. Hemen ikusten duzuen hau da Anne Hidalgo, Parisko alkatia. Eta orain, martxan jarri duen, proposamena da 15 minutuko hiriak, ez da? 15 minutuko auzoak. Garraio publikoakin eta, auzoetan, ekipamenduekin eta bar, gai izatea, ba, lan egiteko bizi, lan eta behar dituzun horiek, ba, 15 minutura edukitzea. Iruditzen zaigu dala modu bat, feminismoa egiteko, ba, feminismo hitza aipatu gabe, Baina indar handia egin daitekela horrelako lanekin, ez da? Ba, lehen esaten genduna, produkzioa erantzuten dan bezala, erreprodukzioa ere erantzuntia denbora kontuan eukita. Bai, denbora errentan datuak hor daude, eta abar. Iruditzen zaigu garrantzitsua dala, adibidez, denbora erabiltzea neurri bezala. Guk esaten dugunean, eta berriro aparkalekuen <laughs> kontuekin noa, esaten dugunean, jo, ez daukat aparkatzeko lekurik, eta jo, igual esaten ari zeana da, ez daukat aparkatzeko lekurik etxetik hurbil, edo lanetik hurbil. Baina zenbat denborara aparkatu dezakezu? Ez naiz metrotan, ez naiz, zenbat denbora suposatzen dizu zuri aparkatzeak, beste leku hortan, ez da? Non, ba, benetan kronometratzen baldin badago askotan 3-5 minutu dira, 3 edo 5. 3 edo 5 minutuko arazo bat benetan bihurtu behar du gu guztiok lanian jartzeko arazo bat, aparkalekuak, jartzeko eta, ez dakit. Iruditzen zaigu askotan, eskatzaile batzuk, edo eskakizun batzuei erantzute zaiela oso errez, eta beste batzuk aldiz ez geala gu gai, arazo bezala eremateko ereman behar ditugun lekura. Eta askotan horrek faiatzen digulako, ez? Ez dakigulako nora ereman. Erantzun hau askotan izate, hori zure arazoa da, arazo pribatua da. Ba, iruditzen zait, arazo pribatu asko elkartu ditzakegula, benetan bihurtzeko danon arazoa eta danok jarri gaitezen horretan pentsatzen batera, ezta? Eta dedikatzia baita ere, ba, denbora asko eta diru asko eta estudio asko, bestelako zaintzakin lotuta dauden arazo hauei erantzuna ematera. Osea, adibidez, adibide hau nahiko polita da, ze lehentasunakin zerikusia dauka, ezta? Hau Amsterdamen, gerra ostian, Amsterdam bigarren gerrate mundialan ondorez, deuseztuta zegoan, eta tokatu zan Jacoba Mulder arkitekta, udalian lanian, eta, bueno, berarekin lanian zegoen Aldo van Eyck, hau diseinatzaile izan zela. Kontziliazioa errazteko egin zituzten, sortu zuten politika bat, non, solar txikietarako eskatzen zan parkeak eitia. Eraiki zituzten 700 parke garai horretan, 700 parke txiki eraiki zituzten. Eta hori izan kontziliatzen lagundu ahal izateko, emakumeek lan egin ahal izateko, emakumeek bakarrik ez, baina neurri handi batean bai, lan egin ahal izateko eta etxetik hurbil umeak eduki ahal izateko kanpoan, eraikitzen zituzten parkeak a demanda. Gaur egun ia ia eskatzen dian bezala, baduak eskatzen dian bezala, eskatzen zian parkeak, eta eraiki zituzten, ba, oso merke eta asko, parke pila bat. Lehentasunei buruz pentsatzen hasten baldin bagea, pentsatu dezakegu, ba, garai hortan lehentasun bezala beste mila gauza egongo ziala, baina garrantzia eman zitzaion honi, beraz, garrantzi hori guk sortu daiteken zerbait da, ez, demandan arabera. Eta, bueno, kontziliazioekin lotuta, ba, proposatzen ditugun puntuatzekoak, ba, hauek izango liak, ez da? Ba, aipatu ditugunak, ez da? Ba, denbora gutxi batean iritsi ahal izatea lanlekuetara edo ekipamendu txikiak eukitzea auzoetan, sare hori, ba, pixkat osatu izatea, ez da orekatu. Gero hurrengoa izango litzake, ba, esan duen bezala, zaintza lanako lana erreproduktiboa, ez gara asko luzatuko honekin, ba, lan erreproduktiboa, ba, ikusten duzuen bezala, haurrak hazteak ama pobretzen du. Ba, Dinamarkako datu hauen arabera, ama izateak suposatzen du galera bat, ehuneko hogeiana mantentzen dana, ba, hori, ba, 10 urte horietan, ez da? Eta ez da inoiz errekuperatzen. Hori Dinamarkan gertatzen baldin bada, ez dut pentsatu nahi hemen zenbateraino gertatzen dan, ez? Ze seguru nau, hemen oraindikan handiagoa izango dala. Eta hau haurren zaintzari buruz, baina adinduen zaintzai buruz ahazten baldin bagea, azkeneko krisi izugarri honekin ikusi dugu, lehen ere oso desoreka handia zeukan gai bat, ba, ber nola zahartuko gean <laughs> gu. Ba, gaur egungo modelua ez da jasangarria. Gu danok ez gea, gu danok kabitzeko beste erresidentzia ez dituzte, ez dira egingo. Ezinezkoa da. Orduan, beste modu batea ere pentsatu beharko dugu, izan beharko dula. Seguraski aniztasunetik erantzun beharko zaio. Zahartzaro anitzei, egoera anitzei horrela erantzun beharko zaie, eta horietako bat proposatzen duguna da, bakoitzak bere etxean, zahartu beharko deula, eta gure etxeak izango dira residentziako gelak izango balia bezala, gure kaliak izango dira, pasilloak izango balia bezala, eta gero egon beharko duen leku batzuk, nun batzutan elkartuko gean, edo ez dakit, horrela imaginatu nahi dut, ez, bestelako sistema, co-housing nahi buruz hitz egiten dugunean, edo, bestelako, txirikorda, zurbilen egin dutena, ez da, adin artekoena, eta oso proiektu interesgarriak dira, asko ikasi dezakegu horiengandikan, baina hori danontzako ez da egiteik. Ba, nik uste dut gure residentziak izango dianak eraikita dauden gure auzoak diala neurri handi batean, ez danontzako, baina neurri handi batean, bai. Eta, bueno, proposamen bezala botatzen dut, a ber, gero ez esate zuen zuek. Eta, bueno, bai, lan erreproduktiboa eta zaintza lanei erantzuteko, espazio publikotikan, badia, orain arte komentatu ditugun gai asko, ezta? Kalietan badazkau komunak, badazkau eserlekuak, aterpiak, auzo, autonomia sustatu egiten da, auzo erraxa dazkagulako erabiltzen, haurren autonomia sustatzen da, ekipamenduetan, zaintza lanak ere kontuan izan dira ekipamendua diseinatzerakoan, hori pixkanaka, hartzen badago adibidez Gasteizko zentro zibikoen adibidea, ikusten duguna da, eraikin bakar batekin erantzuna ematen zaiola ardatz ezberdinei, ez da, kiroldegia, liburutegia eta, egoitza baldin badazkau leku berdinean, kontziliazioan laguntzen du. Baina baita ere edukitzea ekipamendu txiki asko, herrian zehar sakabanatuta gai ezberdinek horrekin ere erantzuten da. Ikusi beharko da, multifuntzionaltasun hori ere nola erantzun ere ikusi beharko da. Eta azkeneko ardatza, izango litzake adierazgarritasuna. Guk adierazgarritasuna lotzen dugu baita ere presentzia fisikoa, presentzia realakin, fisikoakin eta simbolikoakin, ez da? Eta hemen interesgarria iruditzen zaigu, hemen Uxue Alberdik esaten zuen hau, badirudi bakarrikan, zaintzari buruz hitz egin behar dugu, zaintzari buruz berak ez zuen esaten, nik esaten dut zaintzari buruz, baina feminismoari buruz hitz egiteko bakarrikan ematen zaigula autoridadia, ez da? Eta bitartean hor gertatzen ari dira bestelako gauzak, eta gu hemen zaintzari buruz hitz egiten ari gea, parekidetasun sailetikan sortu dan, hitzaldi ziklo batetikan, ez da? Hori ondo dago, baina espero dut hemendikan urte batzutara zaintza baita ere egotea, hirigintzak antolatzen duenean zerbait, edo hirigintza jartzen denean zerbait pentsatzen, baita ere zaintzei buruz ere hitz egitea, ez da? Eta gu gure aldetikan, baita ere gure aportazioak egin ahal izatea. Zaintza erdigunean, bai, garrantzia aitortu behar zaio, eta politika guztietan aplikatu, ez da? Eta horretarako tresna garatu. Adibidez, eta hau izango litzake pixkat, ez? Laburpen bezala, orain esandako gauzena, zaintza erdigunean jartzeko, bestelako departamentuetatikan zeharkakotasuna landuz, jarri beharko ditugu baita ere bestelako politikak martxan, ezta? Adibidez, hurbileko sare sozialak sustatzeko eta mantentzeko aukerak, ibilbide osasungarriak sortu, eta mantendu, tarteko espazio publikoak, tarteko espazioak sortu, ez? Publiko-pribatutasun hori, bai, barrera ingo ez dutenak, ez da? Ekipamenduak landu eta ekipamenduetatikan hurbil dauden espazio horiek eta ere landu, iruditzen zaigu oso aberasgarriak dira izan daitezkeela horiek. Gero ordenantzatan ere, landu baita ere, beti esan, ordenantza bat egiten denean, bale, eta bueno, eta hemen nola txertatzen dugu genero ikuspegia, zaintzaren ikuspegia, lan erreproduktiboa, iruditzen zaigu dela ariketa bat etengabe egin behar dana eta, etengabe galdetzen egon, ez da? Eta, bueno, noski, trafikoan kontra joan eta pertsonen autonomia sustatu, ez da? Eta nola ikusten dugu adierazgarritasun hori presente dauan, gure auzoetan eta abar? Adibidez, kale izendegian, egiten dan bezala, ez da? Baina baita ere, lan erreproduktiboakin lotutako, historia hori jasota dagoan baita ere, ez da? Eta hiri paisaia, zaindu batian, ez da? Eta ja, bukatzeko,. Balkoiekin guk nolabaiteko obsesioa daukagu, iruditzen zait, ezta? Balkoiak iruditzen zaizkigu espazio publikoan parte oso garrantzitsua diala. Lehen esate gendunean, zaintza berezko zaintza edo zaintza naturala, balkoiek laguntzen digute eskala ematen. Eskala ematen espazio horri eta nolabait bertan egoten egon gabe, ez? Gure etxetik egon gaitezke plaza hortan, gertatzen ari dan hortan, balkoian egoten, ez da? Bueno, iaz txalotzea ateratzen ginenean bezala, baina baita ere, gure egunerokotasuna bertan eginez, ez da? Eskala ematen laguntzen dute, domestiko bihurtzen dute eremu hori, eta garrantzitsua da, bai balkoiak ahalik eta transparentenak izatea, eta dimentsio batzuk edukitzea. Orain dela urte batzuk, ja, igual 8 urte edola, hasi ginenean genero ikuspegia, ordenantzatan eta sartzen, gure obsesioa zan, esatea, etxe bizitza bakoitzak balkoi bat eduki behar du gutxienez, gutxienez ez dakit zenbat metro, eukin behar du. Eta udaletxe batzutan oraindik diskutitu ziguten, ez da, ez dut ikusten beharrezkoa danik, ze zer ikusi daka horrek, generoakin eta bar. Iaztikan ez daukagu inon azaldu beharrikan derrigorrezkoa izan behar dun ala ez. Garbi dakau baietz, kanpo espazio bat oso oso beharrezkoa dela etxe bizitza batean. Orain kontua da, zenbaterainoko handia izan behar duen, zein da minimoa. Guk esaten dugu gutxienez, kabitu behar gala etxeko guztiok bazkaltzeko. Etxean gutxienez. Eta ja, hortikan aurrea, ez da, kabitu behar duela, mailak eta ez, metro karratutan jartzen badugu, igual izan daiteke tira bat, ez da, danok horrela egoteko, baina ez, izan behar du zabala, mahaia jarri eta bertan egon ahal izateko. Eta, bueno, hori esaten dizuet, da pixkat, iruditzen zaigulako oso garrantzitsua espazio publikoari begira egoteko. Eta baita ere espazio publiko zaindu bat da, hor, balkoiak dauzkana inguruan, baina baita ere, kontra beste ikuspegitik ere. Eta gaur egun egiten dian, eta kendu egin dut azkenean argazkia, <laughs> Kendu egin dut, orain egingo dian, Salberdineko etxe bizitzen infografia horietan eta adibidez, balkoiak dia, muro bat, osea, muraila baten parte, horma handi baten parte bezala ikusten dira. Dana berdina, dana homogeneoa, ematen du arkitektura izugarri gustatzen zaigula kontrol hori, ezta? Ikustia dana berdina dala, ze polita horrela dana berdina. Ba, jo, askoz ere, ez dakit, hor ikusten dan variedade hori askoz aberasgarrioa da espazio publikoantzako eta jendeantzako baita ere, ze aukera daka aukeratzeko, bueno, aukeratzeko, ze balkoi gustatzen zaion gehiago, ezta? Edo <laughs> bistara, ze bueno. Bai. Eta gero baita ere, lan erreproduktiboa bistara uzteko, erropa eskegita baldin badao, eta, ez dakit, ordenantza guztietan debekatzen dan hori, ezta? Atenditzen dan gauza bakarra lan erreproduktiboana da precisamente debekatzeko. Ez dituzue inoiz, eskegiko erropak, kalera begira, eta esan, jo, tendederuan ez dia lehortzen hemen bezain ondo, ezta? Bueno, hau uste dizuet, hau, eh? Hori egoten da, ordenantzan, ordenantza estetikotan, estetika gai bat bakarrikan da. Ez da, ez funtzionaltasuna ez da kontutan hartzen gai horretan adibidez, bakarrik estetikoa da. Bai, <laughs> horren kontra ere egiten dugu, ez digute normalean kasu egiten, baina bai. Eta bueno, hauxe izango litzake orain arteko <laughs> proposamena. Hemen igo dut hor labur puntu eus jartzen baldin baduzue, presentazioa ja igota dago, Orduan, bertan sartzen baldin bazeate, hor edukiko duzue P D F-a jaisteko moduan, eta hor klikatzeko, arratoia pasatzen baduzue gainetikan, xagua pasatzen baduzue gainetikan, klikatzeko moduan egongo dira enlace batzuk, Eta, bueno, oraingoz listo. Bai. Mila esker, Miren. Oso ondo. Gauza asko zinetun kontatzeko, <laughs> eta gauza asko laga dizugu gure buruan, eta denbora pixka bat badakau honetaz hitz egiteko, osea que animatzen baldin bazeazte, galderak seguru dituzutela edo reflexioak edo, bueno, Mirenekin batea, gauza pixka bat berriro, gurena ekarri eta komentatu gure artean, bai? Zein animatzen da? Plazan egon gabe, zu parte hartzen dezula plaza hortako bizitzaz, zenbat aldiz hor azaldu dan balkoi baten bizi izan dutakoa naiz, eta plaza hartan be, festak diala, txirrindularia diala, umien jolasak, Da, nik etxetikan ikusi eta entzun ditut. Osea, bertan baneo bezalaxe. Da, ez ginen kontziente. Ze, egia da, ni garai hartan nintzen, oain esan duzun, ez, ba, arrazoi duzu. Ni plaza hartan baneo bezalaxe parte hartzen nun. Hori horrela da. Bai. Ba, eske komunitatean egoteko modu ezberdinak daude eta horrek ere izan behar du. Hori da. Bai. Bai. Bai, gaur egun gehiago egiten dira, balkoiak beharrian egiten dira terrazak. Eta terrazak asko izaten dira, ba, jo, ba, nik intimidadia nahi dut, eskubide guztiak, eta intimidadia eukitzeko, baina ezkutuan egiten dian da, nik eskubidea daukat kanpo espazio bat eukitzeko, baina baita ere izan behar dute pixkat, malguak nolabait, ezta? Nik erabakitze dut, ateatzen naizen espazio publikoan nauan edo pixkat pribatutasun hori nahi duten. Horregatik askotan esaten zaie espacios intermedios edo tarteko espazioak deitzen diegu, ezta? Guretzako garrantzitsua dira balkoiak, eta garrantzitsua dira baita ere, ba, ekipamenduen sarreretan sortu daitezkenak, ezta? Jo, ez dakit ausartzen naizen hor sartzen, ezta? Ate batek suposatzen du askotan, ba, jo, ez dakit gonbidatua nagoen ni benetan hor egotea. Tarteko espazioak sortzen baldin badia, ez dakizula benetan pribatua dan edo ez, ba, igual bertan jartzen zea eta zorte pixkatekin, ba, onartua zea edo gonbidatzen zaituzte horretan parte hartzea, ezta? Garrantzitsua da transparentzia lantzia adibidez, eta planta bajatan, eta, bueno, holako kontu. YouTubeen, gurekin baita ere beste 10 pertsona egon dira, zuri entzuten, eta baten galdera dakarkit, eh? Esaten du, bueno, azkenian pixkat hitz egin dezu, nik uste dut igual galdera aurretikan eginda daola, baina, bueno, igual emate izu berriro zerbait kontatzeko. Zaintza, bizitzaren erdian jartzeko ze nolako aldaketak egin beharko genituzke, Zarautzen, galdetzen du. Nahi baduzu zerbait honetaz komentatu? Bueno. Hombre, Jo, ban- online zeon, ba, Bai, bai, atrebitu bai, egin da. bai, Zuek ere, bai. atrebitu, eh? Bai. Jo, nik uste dut, ez dakit, funtzionatzen duen zerbait da, proiektu edozer gauzakin haste zeanean pentsatzea, eta zaintzai buruz zerbait egin daiteke honekin? Normalen beti okurritzen zaizu zerbait. Ez dakit, ba, irisgarritasuna lantzen ari zeanean, esaten duzu, rampa, bueno, ba, bai, ba, rampa hau edo, oinezko pasabide hau egiten ari gea, eta, bueno, sin más, oso teknikoa da, horrela egingo dugu, jarriko ditugu, eta, bueno, pixkat hobeto egingo dugu, ezta? Oinezko pasabide hau seguruagoa izan den, inguruan ezin dadila aparkatu adibidez. Egingo duguna da, espaloia zabaldu, ekarriko dugu justu limiteaino, ez da mugaraino, zabalduko dugu, eta aitzakia edukitzeko, handiagoa egiteko, leku hori, ba, banku bat jarriko jo, papelera bat, zuhaitz bat edo aterpetxo bat, ba, ja, horrekin bakarrikan lortzen ari zena, sortzen ari zena da, espazio bat, ez dana hain pasoko espazio bat, ez da? Pasarakoa edo, ba, pixkat laguntzen duna, laguntzen dizuna autonomia hori garatzen, ez da? Bestela, ba, zaintza asko lotzen dut baita ere, lan erreproduktiboakin, ez da? Ba, umeak txikia dazkazunean, leku askotan ez zea ongi etorria edo, oin igual gehiago bai, Baina guk hasi genitunean, tabernetan erre egiten zan oraindikan, beraz ez ginen tabernetan sartzen, eta leku aterpiakin zeuden lekuak ba ez zian asko. Orduan nun sartzen zea euria egiten duen egun batean? Umeekin, ba, behar dituzu aterpiak, baina, ba, bueno, ba, aterpiak ez kriston korrontia dagoen leku bat, ba, ez dakit, ez da gehiegi eskatzea, baina ematen du beti eskatzen dituzunean gauza horiek, zure arazo pribatu bategatikan, ez da, ze horiek arazo pribatua dira, ematen du ezin zaizkizula eman, ez da kapritxoak diala bezala. Iruditzen zaigu, ba, gaur egun baietz, ja, parkiak estaltzia, ja gauza ohikoagoa da. Bueno, eta ba, adibidez, portxietan eserlekuak jarrita. Portxietan eserlekuak ez dira jartzen, botelloiak ez daitezen egin. Baina, ez dira botelloiak ingo, baina ez da beste zer egiten. Aterpetan eserleku bat jartzea baino gauza oinarrizkoikan igual ez da hau, baina ez da egiten. Ez da? Ba, bueno, ez dakit, ez dit okurritzen, eh? Erreflexioak egin behar ditugula, ez da? Entzute zaio, bai? Etxekuek ez. Bueno, bi gauza. Ez, oain hitz egiten ari zinenean, gogoratzen nitzala, bizi izan naizela barren plazan oain dela gutxira arte, eta ni bizitzea jo nitzanean bankuak zeuden, plaza horretan oain bakarrik, daude terrazak, tabernekin, lotuak, aterpeetan, ezin da ez kartel bat jarri, ez baloira jolastu, ez pilotara jolastu, jarri dituztelako telebistak, ez, kasu askotan, eta plaza horretan, bakarrik egon zaitezke erretzen edo jaten edo edaten, ez? Alegia, umeentzat edo adina, nagusiagoak izan daitezken pertsona batzuentzat, ez da plaza bat ere egokia erabilera ematen diogun, erabileragatik, ez? Eta nei iruditzen zaidala plaza bat superpolita, oso bildua, ez dakit zer, baina ez duela aukerarik ematen gaur egun lehenetsi degulako, kontsumoarekin lotutako guztia, eta gainea, inguruko denda guztiak ere ari dira desagertzen. Nere ustez hori ez da zaintzen dun eredu bat. Ez naiz sartuko gaur egun tabernekin inondik inoa, baina bai kontsumoaren, gailentze horrekin, ez? Eta nik uste dut, momentu askotan, bueno, ez duela zertan egon behar, kontraesanean, baina uste dut, bueno, auzoak edo, ez, bizi berritzea zentzu horretan, dala garrantzitsua. Egoten zan, bankuak zeudenean, bizilagun asko behian, elkarrekin, solasean, edo egoten zan, beste nunbaitetik etortze zian, ez, zaharragoak bai, eta egoten zan Ibon ere bai, arratsaldero kantatzen, eta orain, pues ez dago, ez da ere, ez, Ibon kantatzen, eta ordua eskatzen gu guztio, ez? Da, orduan, niretzat hori bai dia pentsatu beharreko gauza asko. Eta hitz egiten ari zinala ere etortzen zitzaiten beste kontua dala nola arautzen ditugun espazio publikoaren erabilerak momenturo. Bai, arropa xekitzearena izan daiteke bat, baina umeen parkeena neri iruditzen zaidala beste bat, ez? Umeek ematen du bakarrik jolastu dezaketela, pixka eta koltxatuta jarri diegun zona horretan, ez? Hortik kanpo ezin duela jardun, ez? Eta Zarautzen adibidez, badaude zorionez, daude belardi pila bat, baina belardi horietan guztitan ematen du bakarrik, egin dezakezula begiratu, bai? Ezin dezu ez da zapaldu ere egin, eta, bueno, eta txakur bat ikusten badegu parke hor, osea, belardi horretan ere, ia iruditzen zaigu delito bat, ez? Orduan, claro, umeek segitun ikasteue horrea bakarrik mugatu daitezkela, eta hortik, bueno, iturri bat baldin badago, iturrirako bide hori egin dezaketela. Eta azkena, etortzen zitzaiten, Zarautzen ere daudelako eremu pila bat, ez dakit horietaz ari zinen edo ez, zalantza sartu zait tarteko espazioak publiko-pribatua esaten zenituen horiek zertzian, baina bueno, bukatzen dut eta, si eso, azaltze jazu, daudela toki asko urbanizazio moduako horiek, ez, daudela, blokea, eta gero blokearen bueltan daudela, belardi batzuk eta, bueno, espazio bat, ez? Eta beti jartzen du hau propietate, ez, pribatua da, eta, zenbat espazio publiko aigean galtzen edo ez dugun disfrutatzen, zenbat plaza, ez, egon zitezken Zarautzen jolasteko, elkarrekin, hitz egiteko, elkar zaintzeko, eta dazkagu itxiak inongo erabilerarik gabe. Bueno, hori hortik etortzen zitzaizkit. Bai, azken hori esan dezuna, nik uste dut berez ulertzen dut espazio horiek pribatuak diala. Ez diala, ez dia tarteko espazioa, tarteko espazioa da gehiago esaten duna. Ba, ez dakizula badan ala ez dan, baina hesirik gabe funtzionatzen dutenak izan beharko lueke. Hemen pentsatzen ari naiz, aber okurritzen zaiten hemen adibideren bat. Bai, hori da, Zalbiden badaude etxe txiki horiek, berez, nik ulertzen dut, behien inguruan dagoan espazio horiek publikoak diala. Ulertzen dut pribatua dan gauza bakarra etxeak behaiek diala. Baina hor dauden lorategiek eta horiek dauken dimentsioagatikan eta dauden bezala jarrita, esaten duzu, jo, ba, igual pribatua dira. Edo hain hurbil zaude, ba, pixkat emate dizula. No, poligonon bai. Bai. Baina portxeak igual horiek igual pribatuak dira. Baina, bueno, baina berdin du, kontua da gero eta arautuago dazkagula gauzak, eta garai horietan igual, ba, berdin du zeina dan, irekita baldin badago jarri ingo naiz, eta esaten badite, aizu, hor ezin zea eseri nere bankoa da, ba, bueno, ba, barkatu, ba, jaikiko naiz eta joan ingo naiz. Hartu eman bat egon da, izango da atseginagoa edo ez. Baina gaur egun, egia da, ba, umiekin gertatzen dan gauza hori, ba, beste gauza askokin gertatzen dala, ez da? Kartel bat jartze deu, esate deu, ezin da jolastu, ezin da hau egin, hau neria da, edo umiak hemen bakarrikan jolastu dezakete, ze azkenean jolas parke bat egiten danean, da modu bat esateko umiak hor jolastu behar dute, ez etorri honea molestatzea, ez da? Esparru bat jartzen dugu, eta ba, bai, ba, herriek galtzen dute, ba, xarma hori, ba, behar ditugulako nolabait arauak, ez da? Eta horrekin galdu dugu asko, eta iruditzen zait galdu dugun hori izan dela oso urte gutxian. Oso urte gutxian, eta danok onartzen ari gea arautu behar horrekin eta eskubideak bermatu behar horrekin eta ba, tartean gauza asko galtzen ari geala. Baina ez dauka konponbide erresa horrek. Hori da. Bai. Bai, baina askotan, ahultasun egoeran dauanak eskatzen duna da segurtasuna, eta segurtasun hori bermatzeko, ba, esan behar duzu, jo, ba, baloiakin jolastu zazuean. Ze, jo, ba, nik ez daukat gogorik orain hemen balonazo bat jaso eta gero minez egoteko, ez da? Hori askotan, hori bai bada gertatzen dan gauza bat, batez ere adineko pertsonak ez diela ausartzen pasatzea, ba, patinete asko pasatzen dian leku batetikan edo baloiakin ari dian leku batetikan. Baina hortikan guztia arautzera eta guztia esparru itxietan egitea, ba, horrek galtzen duna da grazia. Orduan nik horrea ez naiz jungo, ze badakit zer dauan. Askotan guk behar duguna da ikustia, Jangeld bada arkitektu bat danesa, daniarra, eta, arek bere lana baita ere hortan oinarritzen du, eta adibide oso politak ditu, eta bat zan esaten zuena, jo, gizakioi gustatzen zaigu ikustea bestelako gizakiak gauzak egiten. Orduan, niri esate baduzu, jo, ba, lasai egon nahi baldin bazeu, joan zaite hango parkea, eta egon hantxe lasai, lasai, baina eske han ez dago ezer. Nik ikusi eskubidea daukat egoteko hemen, nahi dut egon hemen, gauza gertatzen dian lekuan, eta egoteko modu ezberdinak daude, batzuk egongo dira baloiakin jolasten, edo patinetiakin pasatzen, edo tabernan eserita eta hola, nik egon nahi dut eserita lasai, izkina batean, gertatzen dana ikusten, ez da? Eta honek horrela esplikatzen zuen, ez da? Adibide batekin, nun zentro komertzial berri bat iten ari zian, eta jende guztia jute zan, ua ikustea, obrak ikustea, hantxe barrera guztietan, ai, ze egiten ari dira, bete ze egiten ari dian, eta esaten zuen, jo, zentro komertzialekoak esaten zuen, jo, kriston arrakasta edukiko du honek, ze benetan, interes handia sortu du herritarrengan, eta hola. Ireki zan zentro komertziala, eta jendia ez zan juten. Zean, ez zan ezer gertatzen, ez zan ezer berezirik gertatzen, zan zentro komertzial bat, beste bat, ezta? Orduan, guri gustatzen zaiguna da, sozialak gean heinean, ba, ikustea, ba, jendia gauzak egiten. Eta horregatikan bermatu behar duguna da beti da, ba, egotea egonlekuak leku guztietan, baina egonlekuak, ba, esaten duguna Malasañan bezala, ez da, ba, gratis, baina gratis leku guztietan, gauzak gertatzen dian lekuan. Gero nola kontrolatu hor gertatuko dianak? Jo, ba, pertsona gean heinean, hitz egin beharko genuke eta guztion artean erabaki, eta hori ez da hain erresa, ikusi dugun bezala. Bai. Galdera gehiago? Nei bat etortzen zait. Lehenago lotu duzu, konziliazioa hitz egin dezunean denborarekin lotu duzu. Nola lortu denbora gehiago, ba, erresten umiai mobilidadea edo beste hainbeste gauza, eta hor zuek badakazute zer proposatuz. Eta, baina bakarrikan denborarekin ez dago lotuta konziliazioa. Baita ere, pentsatzen dut leku goxoak eta agradableak eta egiten baditugu, zaintzeko eta konziliatzeko gogo gehiago izango degula. Osea, pixkat aldatu. Ez, konziliazioa ikusi gauza inbiarra denaren gauz bat, baizikan, ze ondo hori egin behar dut, Eta pozik egingo dut, eta horretarako behar dut, ba, entorno Bai, atsegina. Bai. Atsegina. Bai, hori baita ere esaten du, lana reproduktiboai erantzuna eman behar zaiola espazio publikotikan, ba, hortikan dator, ez da, ba, eduki behar ditugu leku atseginak, ba, parkeetan baliabideak ba, bai, iturriak, aterpiak eta bar, eta bestelako gauzak ere okurritzen ez zaizkigunak eskatzea oraindikan. Baina kontziliazioa denborarekin lotzen dugu, hirigintzatikan lotzen dugulako, esaten dugu, denbora da distantzia, distantzia esaten ari gea, eta horregatikan lotzen dugu denborakin. Baina bai, gu iaz egon ginen Vienara joan ginen ikustea etxebizitza genero ikuspegitik eta asko landu dalako eta, izugarri interesatzen zaigulako gaia, eta nik uste genuena zan, etxebizitza bloke berriak egin dituztenak eta, bloke bakoitzak onduan daka jolas parke minimo bat, txiki bat. Segun eta zenbat etxebizitza dian, izango handiagoa. Eta etxebizitza asko baldin badauzka, edukiko du umientzako parke bat eta gaztetxoentzako beste bat. Horrela legeztatuta dago, baina gero baita ere, etxebizitza bloke horiek guztiek ez dazkate behian, komertzioak edo lokalak. Lokal bat beti komunitarioa da, eraikina beana. Eta nik hori entzunda neukan, baina bertan ikusi arte ez nun sinisten. Eta soziedade <laughs> antzeko bat, ez da? Eta, kontziliatzeko leku bat, ba, soziedade antzera funtzionatzen duena, asko ikuste zian, ba, ume traste pila batekin. Eta traste horiek baita ere zeuden kalian. Jolasak, jokuak eta zeuden kalian utzita, bertan utzita. Eta hori da tarteko espazioak zian. Haiek leku publiko batean zeuden, zu pasa zintezken, baina ikuste duzu hor bizitza gertatzen dala beste momentu batzutan baina hori gertatzen ari zala, ez da? Eta gainera, soziedade horiek, soziedade deitzen diote, ba, txoko horiek, gainera zen erabat gardenak zian. Kanpotik dana ikuste zan. Zerbait ikasi baldin badut da hori, gardentasuna politiketan ez dakit nola izango dan, baina ez dugu eraikinetan erabatekoa zan. Kristal gardena eta ikusten da dana. Eta oso ingurune atsegina zian zentzu hortan, ez da? Ba, modu askotan egin daitezke gauzak, bai, ba, adibideak egongo dira, ba, asko. Oso ondo, eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko. Ziero interesantia izan da, eta gaina oso ondo azaldu duzu. Hainbeste gauza hain denbora gutxi. Zorionak. Eta honekin lotuta batzutan eginda daude gauzak. Jarrera aldaketa bakarrikan behar da. Eta adibide bat pila bat edukiko ditu hemen bakoitzak beriak, baina bat adibidez, nahi gertatutakoa, umeen liburutegian bi ume nitu ba, bat oraindikan besotakoa eta bestiak ipuiak ikusi egiten zitunak eta atentzioa deitu ziaten txikienak ezin zuelako irakurri eta libururik erabili, beraz ea zer egiten zuen hor, ez da? Bueno, ba, nahikoa da uztearekin. Bai. Ze ez du ezer kalterik egingo, ez? Hori da. Eta horrela ohituko da gainea, espazio horretara, ohituko da, noski kontziliazioan lagungarria da, eta hori dana jarrera da, askotan, bai, bai. hola, estetikarena bezala, subjektiboa da guztiz. Nei pila gustatzen zait. Eta joten zea Italiara eta hau ze polita. Hemen itxusia da. Bai, hor erortzen da pixka pintoreskoa da, ez da, eske Hori da. ja, pintoreskoa gustatzen zaizu, ja bueno, pintoreskoa, baina eske gaina funtzionala da, kasualidadia. Osea, ez da okurritu zaigula guztioi fatxadan gauza, raro bat itea, baizik eta funtzionatu ite du, erropa eske egitezu eguzkitan eta haizetan eta lehortu iten da. Aldiz, <laughs> jartzezu beste tenderete horietan da, bueno, desastre bat da, ez da? Orduan gauza, behartzen, hori, Ja, eta haizeakin gaina gero ez dira plantxatu ber. Hori da, hori da. Eta sekadorakin ez da, sekadorakin ez duzu, argia gastatzen. Hori da. Eta hori ere Bai, bai, bai. ekologista izatea da, Bai. ez? Bai, baina orain Konturatu dela gabe gauza batek bestia lotzen du. Ez, bai, baina orain dela 2 urte Eusko Jaurlaritzatikan, Eusko Jaurlaritzatik ez, etxebizitza sailetikan, egin zan inkesta batean galdetzen zan, ze nahiagoko zenukete? Tendederua edo sekadora bat jartzea hurrengo etxebizitzan. Ja. Eta esan, nola? Ez zan Nola sekadora planteatzen bat? balkoia ere. Irizpidea baldin bada, ez dugula energiarik gastatu behar, eta ari gea kristona egiten hor karbono zero eta holako gauzak lortzeko, eta proposatzen ari zea aukera bakarra dela sekadora bat jartzea, ez duzulako ikusi nahi, ez dituzulako kuleroak txintxilika ikusi nahi. Hori da, hori da. Bai, hori da, hori da. hori da. Bai, bai. Hori da, bai. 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 Hau ez duzu bat egiten. Bai. Hemen, lehenengoa bai, baina zeintzuk dira gabezi handienak hori ez duzu. Ez, erdizka gelditu naiz. Si quieres, te la siguiente. Ba, azoka, Zarautzen erdi erdian dakau azoka, eh? Hor etortzen dira baserritarra, berdurakin eta bar, eta hor juten geanak ere, bai, gehientsuenak dira, ez deitzen zuten? Ah, eta gehientsuenak gea emakumeak jute geanean erosketak egitea, ez? Eta askotan hortxe egiten dian bigarrengo pisu o lehenengo pisuan egiten dia, ba, gauza desberdinak, nola da, erakusketak, arteana, gauza pila bat. Eta, karo, zu jote zea bera, eta ze ikusten da, hola jata Jesu kriston blokia, hola, brrrr, dana jarrita, ez? Eta zure, nola da, ba, esplikazioak eta bar, ematen, bideoan da, digo, ai ba, hoxe jarri behar da. Kristala, zemento itxusi hori kendu eta kristala jarri. Ikusten dana. Eta orduan, zu jote zea bera igual, gauzak erostea, eta nahiz eta itxita egon lehenengo pisukoa, baina zerbait baldin badago jarrita ikusi egiten duzu. Irikitasuna behar deu. Kolorea, <laughs> bizitza. Bizitza ikustea. Baina da, kendu, kendu bizitza, kendu dana, eta niretzat ez da ona. Ez da ona, gaina faltsua da. Eta hori planteamentua, zu, Gloria eramaten duzu horko, nola da, hirigintzakoa, ba, bueno, venga, hori ez da hainbeste kostako. <laughs> Bai, eske dago, kriston... Ja. Beste galdera bat, etxean daudena proposatzen dute, momentu. Bai. Bueno, a ber, ni hirigintza arduraduna ez naiz, eh? Baina, bueno, proposatuko dut, ni ingurumena. <laughs> Bueno, a ber, ni Bai. Nik ere esan nahi dizut, oso interesgarria izan dela zu esposizioa benetan. Bai, ez. Gauza asko eta oso ondo egituratuta gainera zure hitzaldia, oso gauza, pentsatzeko gauza asko atera ditut. Eta, hor, hori ikusten, hor daukazun <laughs> argazki hori ikusten, baita etorri zait burura gure parkeak behar bada pentsatuta daude umeentzat bakarrik. Eta umeak eskolatik ateratzen direnean beti daude eta gero hustu egiten dira, ez? Baina adineko jendearentzat ere, ni nire ama eduki nuen etxean, ez, zaintzen, adineko jendearentzat ere espazio oso garrantzitsuak dira, eguraldi ona dagoenean behintzat, ez? Bai. Eta, bueno, ez dakit nolakoak, izan beharko ziren gure parkeak horrelako, adineko jendea ere hor gustora egoteko, umeetaz ere disfrutatzen, ez? Eta hor dagoen bizia, eta ez dakit zergatik Zarautzen, nik behintzat ez dut ikusten horrela bankuetan edo jende adinekoa. Eta ez da bakarrik eguraldia izango, ba, udan ere, <laughs> igual izango da malekoian ibiltzen direlako gehiago <laughs> disfrutatzen. Ez dakit horren inguruan hausnarketaren bat, egin dezakezun edo. Bai. Espera, Playakoa. Bai, adinekoak egoten dira izkinan eta umea erdian normala bezala. Bai. Bai, hor argazkien batean agertzen zan, geltokikoan, bai, geltokikoan, bai. Bai, bueno, ni Aulkietan behar dana da aniztasun pixkat. Hor berez, garrantzitsua da irisgarritasun legeak esaten dituen gauzak baita ere betetzea, ez da? Irisgarritasun legeak esaten dizu, adibidez, bankuek ze altura eduki behar duten. Eta hori askotan ez da betetzen. Ze altura eta ze ezaugarri eduki behar dituzten. Legeak esaten duen arabera, eduki behar dute altura 45 eta 50 tartekoa, eduki behar dute beso euskarria eta bizkarran ere bai, ezta? Kasu hortan edukiko genituzke eserleku guztiak berdinak, oso variante gutxikin. Guri iruditzen zaiguna da, behar dala aniztasuna hortan ere. Aniztasunai erantzuten zaio aniztasunakin, beraz, bankuak eduki behar ditugu horrelakoak, beso euskarriakin, alde batean, zein bestian, bizkarreko euskarriakin, altura ezberdinetakoa, baina baita ere, izan behar dute nolabait ere atraktiboak gazteentzako eta ere bai, eta beste esertzeko beste modu batzuk informalagoak ere baita ere sustatu behar dira. Ez gea, jo, ez dakit, ba, segun nun horrela eserita egotea, ez da, ez zaude eroso, ez da, aldiz esertzen bazea, ba, hanka zabalka horrela eseri eta hemen merienda eman umiari eta gero ez dakit zer, horrelako gauzak eta ere baita ere jarri behar dira. Eta leku egiten baldin badugu parke bat, oso arkitektu bati <laughs> eman proiektu bat egiten baldin badugu parke hori egongo dira, eserleku guztiak izango dira berdinak, esertzeko modu guztiak izango dira oso antzerakoak, ba oso polita gelditzen delako, oso ondo gelditzen delako gauzak konjuntauta. Baina bizitza ez da konjuntauta, esaten du bezala, ez da? Bizitza da pixka kaotikoa da. Eta behar duguna da, ba, aniztasun hori baita ere ikustia hor, ba, banku mota ezberdinak, altura ezberdinetakoak, batzuk itzaletan, bestiak, eguzkitan. Ba hori, ba, batzuk aparte, bestiak elkarrekin, gauzak nahastu egin behar dira. Nahasketa hori eman dein, baita ere espazioa beak ere nahaste hori eman behar du. Eta hori oso oso zaila da lortzen. Oso oso zaila da, ze okurrituko zaizu eta egingo dituzu zure intentzio guztiakin ardatz pila bat errepasatuko dituzu hori lortzeko, eta gero ba, zerbaitegatikan, ba, jendeei, ba, igual, ba, ez dakit, ba, bet, justu kasualidadez, ba, haize bate, haize berezi bat dago beti hortxe ematen duena, eta ez da egongo. Elgoibarren aurkitu genuen leku bat adibidez, zala el banco más deseado <laughs> aurkitu genuen. Eta zan, begiratzen zenuen, eta ez zekan inongo zentzuik bankuarekan egotia. Baina behin pasa ginen, kriston hotza egiten zuen, haize hotz hotza, errekatikan zetorrena, eta banku hortan zeuden hiru gizon eserita. Eta zan, justu leku bakarra haizeak ematen ez zuna eta eguzkiak bai. <laughs> Ba, zentzua daka, lekua horrorosoa zan, aparkaleku baten inguruan, eta hola, baina bazekan zentzua leku hortan banku bat egoteak. Ikasi behar ditugu, baina baita ere gauza asko ikasten dira, begiratuta askotan egonda, eta hola, ez da? Eta, Bai, ba, hori ba, zaila da. Lehen esan duzuna, baita ere jendeari galdetuz, ez? Baita Igual ere. <laughs> parke bat Bai, egingo baduzu, bai, hori da. auzo batean, pues igual auzotarrekin hitz egitea, Bai, ez? Eta bai. zein da hemen <laughs> espaziorik onena eserita egoteko. Hori da, bai. <laughs> Bueno, hemen baita beste galdera batzuk daude, YouTubeen, eta lehen, galdera bat izan da zer beharko genuke bizitzaren erdia, Zarautzen, zaintza bizitzaren erdian jartzeko ze aldaketak. Eta kontrakoa ere badago, zeintzuk dira gabezi handienak Zarautzen, zaintza bizitzaren erdian jartzeko. Puh. Hori niretzako zaila da erantzutea, ze <laughs> ni duela gutxi etorri naiz Zarautzea bizitzea, ez dira oraindik hiru urte, ez dut horren beste ere ezagutzen, eta ez da balones fuera, baina pixka bat, Bueno, lasai, orduan. <laughs> Bai, ez dakit zeintzuk dian gabezia handienak. Nik ikustena da, ingurunea privilegiatua dela, eta askotan igual ingurune privilegiatu horri esker relajau egite gea eta ez ditugu aldarrikapenak horren beste indartzen, edo ez gea horren beste, ze, ez dakit, baina pixka bat agobiatuta zara, jute zea itsasora begiratzen zu pixkaten eta pasa egite zaizu, ez da? <laughs> Orduan, igual, bestelako lekutan bai sortzen diala, mugimendu gehiago igual gauzak aldarrikatzeko orduan edo, ez da? Ez dakit hemen zenbateraino dagoan edo ez dagoan, ez da? Baina ez dakit, ez da, horri erantzuten ez dakit, ez dakit. Dena den, beste bat dago, igual hau, bai, errazago erantzungo duzu. Orokorragoa da, ez Zarautzen bakarrik. Zure iritzia galdetzen du, ea, etxeetako portxe guztiak publikoak izan beharko lirateke. Igual oso estremista da galdera, ez? Portxe guztiak publikoak izan, baina horren inguruan, horren garrantzia. Portxeak berez dira, pribatuak dira erabilera publikoakin, normalian, hola izaten dira. Eta portxeek garrantzia handia daukate, berez, <laughs> esango nizuke, segun nun dagoan eta segun zeini ematen dion zerbitzua, ze ingurunei ematen dion, ez da? Leku batzutan aterpe bakarra portxeak dira. Orduan horretik esaten nuen portxeetan, eserlekua jartzea garrantzitsua da. Zu zure amakin pasiatzera, ama zaintzen ari zeanean, pasiatzera atatzen zetenean, eta euria baldin badu, igual modu bakarra da portxe batean joan etorriak egiten egotia. Eta horren esperientzia eduki dugu, bueno, Patxiko eta daki, Ermuan adibidez, leku bat, kontsideratzen zan, portxe bat kontsideratzen zan, Ez dizut esango, ba, ia ekipamentu, kirol ekipamentu bat. Ze zan leku bakarra, ba, pertsona zailtasun handia zeuzkatenak ibiltzeko eta, ba, han pasiatzeko aukera zeukaten. Eta hantxe zeukaten beraien bankua neurtuta zeken zenbat metro zian, eta hori izan beraien ekipamendu, kirol ekipamendu hori izan. Ez da? Orduan, ba, segun portxe guztiak, ba, segun, <laughs> segun non dauden, segun ze, eta ba, baina positiboa da, neurri leku askotan, ba, oso positiboa dira. Eta bueno, gero hemen beste pertsona batek eskatzen du baita esteka berriro jartzeko. <laughs> Ah, hortzen dago. Igual ez, ah, igual oin ez dia ematen nahi, baina bueno, da Aurkezpena lortzeko estek, bai, hori da. Bai, hori da. Bai, igual oin ez daukatelako jarrita. Bueno, dena den, pasatzea badaukagu, Bai. aurrekoan esan genuen bezala, behintzat, korreoa eman duten pertsona guztiei pasatzeko. Bai, eta bestela hori da, labur.eus/zarautz, minus, zarautz minus bi, bi jarri diot, hau da bigarren hitzaldia delako, orduan, zuek bestiak batakin da hiruakin jarri, ba, horretarako. Eta lehen esan dezunean, ondo egituratuta eta dagoela aurkezpena, eta eskertzen dizut, baina batez ere Patxiri eskertu beharko zenioke, bea izatea gauzak egituratzen, <laughs> bea izaten da abilauan, pixka kaotikoa naiz kasu horietan. Bai, nik galdetu nahi dizut zure iritzirako behintzat, zergatik dagoen hainbeste resistentzia edo, inork ez du hortaz gehiegi hitz egin nahi, co-housingen gainean. Beti erantzuten didate, ba, hori pribatua izan behar da. Eta punto. Hor gelditzen da, orduan iruditzen zait posible badela, nolabait proiektu bat egitea, nahiz eta finantziazioa zeharo pribatua izan, baina udalek asko daukate emateko, zeren badakite zeintzuk dauden, ze beharrak dituzten, eta bar, eta zenbat pisu okupatuta dauden, nirea bezala, pertsona batek dauka pisua, baina ez da egokia datorkidanerako. Bai, baina ematen du resistentzia handia dagoela. Bai, nik uste dut gaia nahiko konplexua da berez cohousingana. Iruditzen zaiguna da, dala oso erantzun puntuala izan daitekela cohousingana. Lotzen baldin badegu adibidez, jo, baina eske udal batek oso potentia izan behar du hori egin ahal izateko, baina jakin ze etxe bizitzatan pertsona bakarra bizi dan eta ez dauan, ez duan zahartu nahi adibidez, ezta? Orduan kasu hortan udalak hartuko balu pisu horren ardura eta bitartean pertsona hori beste nonbaiten jarri. Baina cohousinga normalian, izaten da sustapena eta promozioa eta dana egiten du talde batek, talde pribatu batek, ezta? Hola ulertzen da. Suposatzen du izugarrizko esfortzua, planifikazio aldetikan, ez ja diru aldetikan, ez da, planifikazio aldetikan eta zer lortu nahi dan eta nola egin nahi dan, eta nolabaiteko, ba, elite batzutara bideratuta dago. Elite esate, da, bueno, ba, ikasketa batzuk eta behar dia hori antolatzeko edo hori egiteko. Edo, bueno, igual ja badaude enpresak, hori dana bideratzen dituztenak, Ez dakit. Ez dakit, iruditzen zait dala, modu puntual bat, arazo bati aurre egiteko modu bat. Hortikan asko ikasi dezakegula, jakinda jendeak zer eskatzen dion cohousinga, zergatik dan, erakargarria cohousingan, kontu hau, asko ikasi dezakegu hortikan, eta hortikan erakunde publikoek ikasketa hori eginda zer eskaini dezaketen, baina claro, eskaini dezaketen hori izan behar du, poblazionala, izan behar du herri guztiantzako, eta batez ere, ba, baliabide gutxien dakanai lagundu beharko dio, ez da? Ekitatez jokatu nahi baldin badu, orduan, ez dakit. Igual, Patxik igual hobeto erantzungo du, ez dakit. Bai, bueno, cohousingakin iruditzen zaigula eredu bat, kopiatu nahi deguna, eta aldiz ia-ia muturran aurrian ja badakau, eginda. Orduan, zergatikan eraikin berdinean gertatu behar deu, gertatu behar du cohousingari eskatzen dioguna. Komedore komunitarioa nahi deu, eta azken portun lau bloken artean, danon artean, bajo batean baldin badao umien zaintzarako lokal bat, beste batek bajuan daka taberna badaka eta prezio merko emate ditu, edo ez, gu antolatu deu komedore komun bat, bakoitza bere etxean dago, eta son viviendas intergeneracionales, gu en el cuarto C daukagun adina hau, eta beste batzuk dake beste adin bat, Ia muturran aurrian dakau, egin behar deguna da, osea, nolabait esateko, hardwarea hor dago eta softwarea sartu behar diogu. Egin beharko genukena da, eskatzen dion beste guzti hori, danok gure aldetik jartzea zeozer, eta gure rekurtsoak komunitatean alde jartzen hasi. Resulta hori dala zailena, claro. Errexena eraikin hori itia da. No, eske eraikina eginda dazkau. Eredua nahi dugu kopiatu, baina ereduan parte errexena, etxia itia. Eta resulta garestiena, baina errexena bea da. Ez dakit, eh? Auzo elkartiak badia, berez badaude, eta zerbitzuak horiek bai hor, udalak eukiko lukela aukera segurasko auzo bakoitzari egokituta, beraien demografia eta beharrekin, hor, bueno, komunitarioak izan daitezkeen zerbitzu horiek eskaintzeko, bastante realistagoa eta merkeagoa ere bada. Ez dakit, igual, horretara. Bai, lehengo foru ere hola zan. Bai. Lehengo foru aldundiko Osea, ez dugu kontu hori ezer pixkat hortikan zijoan, ez da? Ba, eredu ezberdina probatu beharko ditugula, tartean egongo dira cohousing pribatuak eta bestiak izango dira, ba, bestelako gauza, ba, hibrido horiek sortuko dianak, ez da? Nik uste cohousinetatik ikasi behar deu hori zein dan desio dugun gauza hori zer dan. Zer dan, eta igual, ba, lehengoan Iratik esatezuna glamour hori edo, ba, igual ez duela eukiko, ez da? Baina, realistagoa beste hori dala. Familia batentzako aina den pisu bat. Bai. Eta hori, posible balitz, salduko genuke daukaguna, eta erosiko genuke, edo inbertituko genuke, komeni zaigun tamainako pisu batean eta zerbitzu batzuk, ba, Bai, zerbitzu komunian batzuk ematen daukana. dituna. Bestea da zuk esan duzuna, eta zeharo ados nago. Baina nire ikuspuntua zen, ba, egoistagoa eta nik ezagutzen dudan egoera. Bai. Eta jende asko dago Zarautzen. Bueno, eta espazioa gaina berrantolatzeko modu bat izango litzateke, ez? Beharra daukana ematen dio. Bai. Hori da, eta baita ere, etxeak egiten direnean ez daitezen izan denak, ba, Eske gela pixkat bat eta hiru logela. Eske Eske hori da jende pixkat gero eta jende Bai. gehiago goze Egoera umeak horretan, eduki eta gero banandu egiten dira, eta hori normala da gaur egun. Orduan ez dugu denok behar hiru logela. Osoan zehar. Hori da, hori da. Bai, Bai. bai. Bai, baina hori azkenean da, bihurtu dalako produktu ekonomiko bat bihurtu da etxebizitza, eta ez bizitzeko kontu bat. Orduan, oain bai, dekretua prestatzen ari da Eusko Jaurlaritza, dekretu horren bitartez, pixkat regulatu nahi da baita ere hori, Baina oraindik ere ez da bermatzen esaten ari zean hori. Gure ustez, eta bai, Irlandan adibidez horrela, Irlandan da, ez da? Irlandan egiten da adibidez, ba, esatea, bueno, aniztasuna sustatuko dugu, etxebizitza bloke honetan esanez, bueno, ehuneko batek izango ditu, ez dakit zenbat logela, hiru logela, besteak bi, besteak bat. Horietatikan batzuk izango dira sukaldia eta jangela dana batea edukiko dituzte, eta beste batzuk edukiko dituzte banatuta. Iruditzen zaigu garrantzitsua dela hori erakunde publikoetatikan, bueno, eragina eduki dezake bakarrikan, etxebizitza publikotan, eta hori da pixkat esaten ari zeana, ez da? Eraikitzea etxebizitzak erantzuna emango diotena behar horiei. Eta hori nik uste dut etorriko dala. Etorriko da, baina etorriko da poliki. Ze gehiegi konfiatu dugu gehiegi merkatuak emango dula, ez da? Merkatua autorregulatzen da eskarian arabera eta ez, ze etxebizitza bihurtzen denean, produktu ekonomiko finantziero bat, ba ez, orduan merkatu ez da regulatzen. Saiatu behar duguna da, erakunde publikoetatikan, babes ofizialetikan, hori egiten. Eta oraindikan ez da egiten, ze baita ere pentsatzen delako hori, etxebizitza dela bizi guztirako. Eta gaur ez gara gai hortan sartu, baina benetan oso oso interesgarria da eta egiten dira gauzak, ez da? Hortik, ama, etxebizitzak erantzun behar dio, ba, aniztasunari aniztasunez esaten dugun hori, ez da? Ba, eman behar dira aukera ezberdinak. Ba, eta baita ere, ba, aldatzeko aukera eduki behar dugu. Ba, gure egoera aldatzen da momentuz, ba, jo, ba, beste batera noa, ze hemen ja, ez da? Eta hori, ba, zaila da, eta zaila da, eta Zarautzen gehiago. Bai. Baldaude galdera gehiago? Ez? Gogoratu datorren asteazkenean, baita ere 6:30etan, baina kasu honetan YouTubeen online izango dugu hurrengo konversazioa zaitzaren buruz, eta Madrideko Yayo Herrerok izango dugu gurekin. Ekofeminista da bera, eta nik uste dut gauza potoluak eta importantiak esango igula. Bai. Enbitatuta zaudete denok. Bai, entzun, benetan, ze impresionantia da. Bai. Astebeteako emango dizue mastikatzeko Bai, emakume materiala. potentea da, osea que, bai, konektatu zaitezte eta disfrutatuko duzute, o behin pentsatuari izango duzute. Bai. <laughs> Mila esker, Bueno, zuei. Miren, ikusi dezu, tertulia pixkat egin dugu, gauzak, Bai. aztertu ditugu eta ikasi eta bestela pentsatzen gelditzen gea horretaz. Eta bueno, ba, horrela denoi esker eta hurrengo arte. Oso ondo. Eskerrik asko zuei.